Yo sé la que he mandado en el taco, he mandado señales a escarbar. Robin Basho. Mira, que pensé haciendo que era el Enrique Asosio Latuz, era el Biaiden Bici Engaiatua, era el Poesía Mística, era el askatasun, bere askatasun, barneko askatasun nahia. Oinatu, ez dut ezautu nula, lehenbiziko aldiz, Robiko festivalan. Beraiek antolatzen duten itxasuko festival horretan. Eta lehenengo aldia nik uste ikusle bezala joan nintzela, ez dakit seguro, baina beinat abesten ikusi nuen. Ben inguruan ikusi da nun kantariri gola, ezagut, merexi nahi dutu zitzaidan edo, bueno, flipatu nun. Libreki abesten duela, ez? Ez duela, ezagut, prejuiziorik edo, ekiko mugarik jatzen bere kantuari. Ondora, ainara ere unbiltu ze aska honen ondora. Unbiltu gira, eta, Plazer handiakekin kontatu dut bere gitarra musikarekin, bere oinu eta bere indarrekin. Gauta simplea. Julen Asier ditzen ez, eta disko horretan bateria eta kantua emanen ditut. Joseba ezagutzen nuen ala ere izenaz eta bere lanak baita ere ezagutzen nituen. Hau da lehen proiektua zinez nuen musika egiten dugun egiten. Aresti Itxaro Bordare eta Josean Artzean ondoan kokatzen dut nuk Robi Baso maitik.